Sara Azurza, Donosti, Neo Soul. Askok badakiten hor zaren bide estuetan zehar begiratzen atzean beti atzean zer ote dagoen baina inork ez daki argi hori zer den esaten ez hori gezurra ez da inoiz arnasten buruaren engainutan engaiatzen aurrera zuzen aurrera ibiltzen inguruan zer gertatzen ari den ikusi gabe Sara Azurza naiz, 24 urte ditut, Donostikoa naiz. Ea espero nun finalea iristea, ba egia esan ez dakit zer esan. Ze alde batetik bai pentsatzen nun igual ba neukala aukera iristeko, baina beste aldetik ez nekien oso ondo zer pentsatu, ze duela urte batzuk ere bai aurkeztu nun abesti bat, egia da igual aurten aukera gehiago ikusten ditula finalera iristeko. Oso pozik nago eta espero dut emaitza hona eukitzea. Irabazten baldin badet, proiektua sendotzen saiatuko nintzateke, ez? Gaztea.